Bai, lehen garai baten San Juanetan izate zen oituraz eta betinari baino guain nola instalazioak eta dauzkeun ja preparatuta eta umeiteko eta festeko eta askoz garbi goitzaten da ekilu barri noteko eta guain Santa Luzi galde hortan itiek umeiten asteako, etiende barri uste lan hori. Zurik ikusititut mordo bat, beltzikan oso gutxi, niko inditzurik gauza gehiago, eingo dizut erakutsi. Zu baino leheno jaionitan da, zerbait bainuan ikasi, zuk ez daukaz oraindikan, ni daukatan malezik. Garai hartako bizipenak gaur egunera ekarri ahal izateko, Mikel Etxezarreta eta bere emaztea den Eli Arrillagaren partaidetza ezinbestekoa izan da, eta baita Xabier Mariñelarena eta Asier Ruiz de Azuarena ere. Begi bistan nabari da, artzailagunak menditik bera, saltoka etorri dira, lehen goiturak aipatu nahita, nun baitala komeni da, etorkizuna sortu behar da, etorkizuna sortu behar da, iraganari begira. Buena Vistatik aldapa bera, heldu gara zuengana, umeak zarrak neska zein mutil, plaza erdian ai ama, pozgarria da harrera hause, pozgarria da harrera hause, eskerrik asko zegama. Artalde pasaitzu hau eta plazagune honetan olako harrera gertuko beroa ez da nunai topatzen eta esan nahi dut
Bueno, gure pasaitzo hau, esan behar pixka zor diula aurrekoai. Orain guri tokatu zaigu, baino gure guraso, aite ama, aitona amona, eta lanbide honetan gabiltzen guztioi. Guri tokatu zaigu lehen esan dean bezala, baino hau denon ibilbide bat eta lan bada. Eta horte horrea, herritarrok egin dezuen harrera hori, ezin eskerrez hobekoa da. Eta ez dauket asko gehiago, pixkat unkitu egiten naiz, eta mila esker harrera bero honeatik. Agur! Eskerrik asko udalari eta lagundu diguten guztioi, eskerrik asko maskiri etortzerakoan bota dizigun bersoa edarregatik errepide ertzen, eta osasuna, bakea eta lapiko betea, aurrengon arte.